Maitasuna, heriotza eta euliak. Jakina, berak euli buruz hitz egin nahi zuen, eta horregatik egin zuen sarrera bitxi hori. Aldi berean, bide batez, txantxa horren bitartez, ideia oso argi bat utzi zigun. Bi gai baino ez daude literatura, maitasuna eta heriotza. Jendeari galdetu ezkero hemen, inkesta bat egin ezkero, galdetuko eginu zeri buruz idatzi den gehiago. Zeri buruzkoak diren euskal kantu gehienak, inogeluke zalantzarik egingo. Gina, maitasunari buruzkoak esango luke gehiagoak. Esango zenuke. Baina egia da maitasunezkoak direla poema gehienak. Ezetz esan behar dizuegu. Horretarako prestatu dugu ikuskizun hau. Ikuskizun honenen bitartez ahaleginduko gara frogatzen ez dela egia. Edo ez dela guztiz egia. Literatura, euskal kantigintza, hildakoz beteta dago, indarkeriaz beteta, odolez gainezka. Eta horretarako, hori frogatzeko, euskal literaturaren errepasoa egingo dugu. Bertsoak, baladak, koplak, poesiak, denetarik. Erdiaroan hasi eta atzo arratsaldera arte. Edo beto esan da, gaur goizera arte. Aurrera errepasoarekin. Errepasoarekin hasi baino lehen ordea, gerra baten magalean sortutako bake kantu bati buruz arituko gara. 19. mendeko kantua da, karlistaldietakoa, eta beti liluratu izan hauen kantua da, da guztiok ezagutzen duzue Benito Lertxundiren ahotsean. Nire ahotsean orain. Gorrik diona bere proklamian gerrak ondatzen gaitu boskarren urtian igazkarrikan Carlos Madrilgo birian bultza zuten atzera. Gerra bere oinian. Bueno, hau da Muñagorriren kantua. Jose Antonio Muñagorriren proklama famatua. Bakea eta foruak. Hau da, berak gerra bertan bera usteko eskatzen zuen eta bertako legeak foruak errespetatzeko. Bakea eta foruak, beraz. Berak, Goebbels euskaldun bat balitz bezala, bere ideien propaganda egiteko, bertso hauek zabaldu zituen Euskal Herrietan. Kantatu dugun hau eta beste batzuk. Bertsoak ez zituen berak idatzi, jakina, beste bati eskatu zizkion. Kontua da, karlistaldietako bertso gehienak, orduko bertsoiek idatzi zituztela, baina kasu honetan, betiko moduan ez dakigu
nor izan zen egilea, anonimoak dira. Eskatu zion baten bati, pertsonaren bati, baina ez dakigu nor den. Gutxi batzuen egileak bai ezautzen ditugu, adibidez, Serafin Barojak, Pio Barojaren aitak, okerrespanago, idatzi zituen batzuk. Bueno, kontua da, batzuek esaten dutela, bertso hauen egilea, Juan Ignacio Itueta izan litekela, egizue, Kontxesiri, bertsoak sortu zituena. Beste batzuek esaten dute Agustin Pascual Iturriaga izan zela, hau Voltaireren jarraitzailea zen, entziklopedia zalea, ilustrazio zalea, eta hildo horretatik idatzi zituela bertsoak. Baina inok ez dauka argi, inok ez daki seguru nor izan zen. Inok ez daki seguru orain arte. Izan ere, guk deskubritu dugu nor izan zen egilea. Prozesu luzea izan da, filologo talde bat elkartu ginen, 2016 inguruan, hor izan zen, eta pentsatu genuen bertso hauen arrastuen atzetik hasi behar ginela. Orduan, dokumentazio zentroetan aritu ginen, Eliza artxiboetan, nondik handik tiraka, hemendik tiraka, atera ziteken norenak diren bertso hauek. Lortutako dokumentuak analizatzen jardun dugu tartean, urtero 3-4 bilera egin izan ditugu, zuk zer lortu duzu, besteak, eta oraintsu, oingo otsailean martxoan, deskubritu dugu nor izan zen berso hauen egilea. Baina historiaren kiribueltak zer diren? Gaur egun, ez bakarrik Euskal Herrian, mundu osoan, oso ezaguna dan euskaldun baten amaren aita izan zen bertsolaria. Muñagorriren bertso hauen sortzailea. Berrio goratzeko beste bertso bat. Kordoiz inguraturik, kostatik Ebrora, trabaz gaude josirik, bera eta gora atzenikan frantsesak, itxi du frontera, gerrak ez dakarronik, inundik inora. Bueno, kontua hori da, gerrak ez dakarrela onik inundik inora, eta hori da guk ekarri nahi genuen mezua. Kontua esan dut, badakigula nor izan zen egilea, eta harritu egingo zaituzte. Gaur egun esan dut oso persona famatu baten arbasoak idatzi baitzituen berso hauek. Baina ojo, ez dugu orain esango nor izan zen. Hori, misterio txiki hori, ekitaldi ikuskizun honen amaiera partean esango argituko dugu. Hori baino lehen agindu bezala, hasiko gara Euskal odolaren errepasoarekin. Errepaso historikoarekin. Tira, da zein izan da, edo behintzat guk zein daukagu gure odolaren edo gure violentzia indarkeriaren hasiera moduan, dudarik gabe, baladak. Baladak dira, segurazki, ezautzen ditugun testuik sarrenak, ahozko testuak, baina testuak, eta bueno, baladak, bakizue, erromantze deitu izan diete beste zera batzuetan, romantze, gaztelaniaz, eta mundu denetik erabateko indarkeraren gailurra izan dira. Hor, hildakoak, baiketak, bortxaketak, buru erauzketak, odola kantari. Orbenetan odola kantari.
Zer da balada bat, zer da erromantze bat? Erromantze bat oso gauza erreza da poesia narratiboa. Hau da, historia bat kontatzen digun poesia, poema. Erdi Aroan jaio eta mendetan iraunduen genero izan da. Gaur egun gutxi gelditzen dira, egia esateko euskeraz oso gutxi, ahoz transmititu direlako, oso gutxi gelditu dira. Gehienak seguruena galdu egin ziren, askoraz gehiago gongo ziren, sasoi baten, gehienak galdu egin dira. Baina zeintzuek iraundute? Hain zuzen ere, odolez gainezka daudenek. Gaur egun gelditu diren eta esautzen ditugun baladak, odolez gainezka daudenak. Claro, egongo da arrazoiren bat. Zergatik gorde dira horiek eta ez maitasunezkoak, ez familiari buruz hitz egiten zutena, ez bortitzak. Kontua hori da gure hipotesia, erakartzen gaituela odolak, erakartzen gaituela tripak mugitzen dizkigula. Orduan, hori jakinda lehenengo balada ikertuko dut. Lehenengo balada da Frantzie kortekoa, esaten dana. Balada ekarriko ditugun gehienak bizkaieraz daude, barkatuko didazue, baina gureak hantxe, Frantzie kortekoa. Zein da kontua, zein da balada honetako istorioa? Joan da etxe bateko semea Frantziara, eta handik urte batzuetara amak jakindu hango neska batekin ezkondu dela. Amak ez du etxean frantsesik nahi, ez du kanpotarrik nahi, ez du atzerritarrik nahi, arrotzik nahi. Eri ez da gauza berria, gaur egungoa, ez ditu kanpotarrak nahi, honek ere zituen nahi. Ez tok gure frantsesik, hain gutxi errainik. Frantsesa bale, baina erraina nire semearekin ezkonduko dena ez. Ezkontzak ezin ziren orduan beste inola desegin, eta semeari esan dio amak emaztea hil egin behar duela. Semeak ezin du emaztea hil, ematen duen arrazoia ere nahiko gogorra da. Hainde polite bazen nire emaztea, ez da posible amanik hori eitea. Polita espalitz, agian, hainde polite bazen nire emaztea, nola hilko dut. Semeak ezin du emaztea hil, eta beste semeari, anaiari eskatu dio. Anaia gaztegia da, inor hiltzeko estudiantea, esaten da. Eta azkenean amak erabaki du, amak berak hilko duela. Bersio batzuetan amak berak hiltzen du, beste batzuetan osabak, beste batzuetan, bersio asko daude, baina honetan, nik maite dudan honetan amak hiltzen du erraina. Eta esaten dio. Juanita, jetxi zaitez zaldien ganetik, sartu itzudan puñalau bihotzan erditik, ai horren puñal horren puntien zorrotza, ikusi ez beste barik hilten deust bihotza. Argi dago, ezta? Hildu, azkenean hildu, amagin arrebak, erraina, semearen emazte kanpotarra. Eta historia hau ez da bakarrik euskaraz kontatzen, historia hizkuntza askotan kontatzen da. Esaterako gaztelaniaz badago erromantze bat, deitzen dana romance de la mala suegra. Izenak, esaten digu norantz doan, romance de la mala suegra. Gogorragoa da gaztelaniaz kantatzen dana izan ere, horretan amagin arrebak haurdun botatzen du, haurdun dauela botatzen du erraina etxetik. Baina ez edo nola, jartzen du zaldi zuri baten gainean eta trosta betean abiarazten du zaldia. Jakina, neskak zaldi gainean galtzen du barruan daukan umea, aurra, eta oso irudi adierazgarria esaten du, kontatzen du erromantzeak, nola hankak, nola zaldiaren hanka zuriak gorritzen dira neska horren odolez. Beraz,
gurean behintzat puñala baino ez dio sartu bihotzean. Honetan bortitzago izan da. Tira, hilzorian dauela, gurean hau berriro etortzen gara gure, zerera gure baladara, hilzorian dauela neska hori, emakume hori, halako baten maldizioa bota dio amaginarrebari. Eta da, segurazko euskal literaturako maldiziorik ederrenetako bat. Esaten dio. Ai, ene amaginarreba, muskerrez betia, zubeak egingo aldeutzu, arratserako oia. Ez dut itzuli beharrez, gipuzkerara, edo batuerara, ulertzen da, ez da? Muskerrez betea, zubeak egingo aldizu, arratserako oia. Bueno, berezia ez nola magarikatzen duen, bai, zuk hil nauzu, baina zubeak egingo dizu muskerrez betea oea. Bueno, eta hori da, lehenengo balada. Eta bigarren baladarekin goaz. Isabelatxu balada. Zautzen duzu ez da? Ruper Ordorikak kantatzen zuen. Neska ontziratua bezala ere ezautu izan da, gure tradizioan. Eta Ruper Ordorikak ikaragarri ondo kantatzen duenez, ni naiz atrebitzen Ruper Ordorikaren ahotsa imitatzen eta erresitatu baino ez dut egingo, baina imaginatzen dut guztion buruetan dauela kantu hori eta balada horren hasiera. Eta hori da Isabelatxu, Isabelatxu, harren esan bat eiztazu, atien dauen kantore horri etor deila ezaiozu. Egun honazko euki deizule, ontziko maixu gaztia, alango asko ekar deizule, linde damatxu gaztia. Bueno, hori da hasiera. Hasiera goxoa, hiru trukuk jarri zion doinua ere ederra, Ruperren ahotsa ze esango dugu. Eta horrela hasten da, eta danok entzuten dugu kantu hori, eta oso goxoa iruditzen zaigu. Baina, claro, zer da kontua, ze kontatzen da kantu horretan, balada horretan. Kontatzen da, heldu dala portura kanpoko barku bat. Eta marinelak, bertako marinelak ari dira kantu eder bat kantatzen. Gurasoek eskatu diote Isabelatxuri, joan zaitez portura, beste bersio batzuetan Isabelatxuk berak eskatzen du, baimena, portura joateko kantu hori ikastera. Kantu hori ikasi nahi du, claro. Orduan esan Netflix egongo, orduan ezien seriak ikusiko, liburuak ere apenas, eta kantuak ikasten ziren, da gero etxean, familian kantatzen ziren. Beraz, gurasoen baimena hartu du, eta joan da Isabelatxu portura, marinelei kantua irakasteko eskatzera. Eta marinelek baietz, irakatsiko diotela, kantua, baina barkura, bordera esaten dute, borda gainera, barkura igotzen baldin bada. Isabelatxuk susmo txarra hartu dio proposamenari. Ez zuten marinelek fama ona izango orduan. Egongo ziren historioak. Hona ez dut, ez. Irakatsi beni, hemen egongo naiz, eta zuek hor irakatsi kantua. Marinelek ez dute etxi, ordea eta amarrua egin diote. Esaten du kantuak lo belarra jarri diotela neskari, Isabelatxuri. Lo bedartxu bat imini neutzen bular biaren erdien. Linde damia loak daroia 500 legoa bidien. Lokartu dute, lo bedarra jarrita, lokartu dute Isabelatxu, sartu dute barkura eta 500 legoa bidean, itxaso handian, aradoa barkua. Beraz, baitu dute. Imaginatu du Isabelatxuk, entzungo ziren historiak entzungo ziren kantuak, kantu hau tradizio askotan dago, eta entzungo zituen kantuak, hor kantatzen da Portugalen, kantatzen da Inglaterran, kantatzen da hainbat lekutan,
Eta badaki Isabelatxuk zertarako nahi duten marinelek. Zertarako baitu duten. Da hori gertatu baino lehenago, ze esan du, eskatu du, ez daukaten horratzen bat, edo, segun bersioaren arabera artaziak, eta eman diotenean zein du, puñala edo artaziak dana dalako hori, bere bihotzean sartu, eta bere buruaz beste egin du. Ez duelako nahi, marinelek emango zioten tratua, ez duelako onartu nahi. Eta alaxe gertatu da, baina protagonistaren heriotzarekin ez da balada amaitu. Beste tradizio batzuetan bai, baina euskeraz ez. Isabelatxu hil eta gero ere, marinelek ezin izan diote euren grinari eutsi. Eta, baladan alaxe esaten da, gorpua erabiltzen jarraitu dute. Ene mutilek, lagunekonak, zer ingotzegu hori? Intxentxoagaz intxentzatuta, ereinotzagaz lurundu. Linde damia, zazpi hastian, gurekin erabil daigun. Gogorra da, baina hala da. Guk hain goxo entzuten dugun kantu hori da, eta hori kontatzen digu kantuak. Intxentsuagaz, tareinotzagaz lurrundu egiten dute. Zertarako. Imaginatuko duzuen dute. Gorpu ustelduari, gorpua usteldu. Atxari, kiratxari aurre egiteko. Orduan, usakera horregatik lurruntzen zuten. Badago beste balada bat euskal literaturan kontrakoa kontatzen duena, hau da, emazteak gordetzen du senarrilaren gorpua eta zitroin urez garbitzen du. Usteldu ez daiten, edo usainari aurre egiteko zitroina limoi urez igusten du. Beraz, eta hori da Isabelatxuren historia, hori da hain goxo entzuten dugun kantuaren historia. Eta horrela joan zitzaigun Isabelatxu. Eta beste hainbat Isabelatxu historian zehar. Eta sentitzen dut, Bai, hau da gure historia, hau da gure literaturaren historia, hau da gure Isabelatxuak horrela joan ziren, eta 3. balada bat kontatuko dut. Ez da gogorragoa igual ezin, baina bai oso gogorra. Ene mutilik txipiena. Hau, okerrezpanago Mikel Urdangarinek kantatzen zuen, oso goxo ere bai, harek. Eta zein da balada honetan, 3. balada honetan historioa? Sasoi batean bidaia luzeak egiten ziren barkuan, bai, kasu honetan. Eta uste baino sarriago galdu egiten ziren barkuak. Galdu. Ez zuten lurrik ikusten, ez zuten beste barkurik ikusten, eta jakina, amaitu egiten zitzaien jatekoa. Hoizan larriena. Zelan edo alan, jan behar zuten. Itxasoan erdian, eta zer zeuen barkuan jateko modukoa? Erraz jateko modukoa. Nola ditzen da balada? Ene mutilik txipiena. Badakigu barkuetan joaten ziela ikasleak, marineru ikasleak, aprendizak, itxas mutilak, ditzezinak, Bizkaia aldean txo, esaten zaiona. Igual hemen ere bai, ez dakit. Bizkaian txo, esaten zaie, itxas mutilak. Ez, umeak ziren, eta ofizioa ikasten joaten zirenak, ikasle moduan. Nor harrapatuko zuten errezen barku barruan? Txo edo itxas mutil hori. Gainontzekoek baino askoaz ere indar gutxiago ikuko zuen. Eta hori zen gertatzen zana, eta hau ere agertzen da balada askotan. Inglaterran, ez dakit non, bestean. Barku mutilak basekien hori, basekien gertatu zitekela hori. Eta onartu egiten zuen, hau da harrigarria. Barku mutilak, holako zera koplau botatzen dio kapitainari. Izan ere, eman diote, zu badakizu, ez badaukagu jatekorik, zu jango zaitu.
badakizu. Baina kasu honetan ematen diote beste aukera bat. Esaten diote, bueno, igo masta gainera, eta ikusten baduzu lurra, ikusten baduzu beste barkuren bat edo, salbatu zaitezke. Orduan, bueno, joan da, masta gainera igo, egon da, ez da eguna, egun pare bat, 3 egun, ez da zenbateko muga emango zioten, behalako baten kapitainaren gaina itzuli, eta kopla misteriotsu hau bota dio. Nagusia, heldu nuzu, bihotza arras tristerik. Ez dut ikusi untzirik, ez eta ele lehiorrik. Jan behar balin banuzue, hil nezazue lehenik. Jan behar baldin banauzue, hil nazazue lehenik. A ber, persona bat jateko hil beharko da lehenik, ez da? Zergatik eskatzen du hain obioa den, hain argia den, hain nabarmena den hori. Bueno, hil behar da pertsona jateko? Hoi da nire galdera. Bai? Ez. Zer dituzute, persona bat hiltzen baduzu, eta jaten azten basara, persona bat ez da egun bakar batean jaten. Uzten bada, gorpua mantenu gabe, zer gabe, hori usteldu egiten da. Eta handik egun batzuetara ezin da jan. Orduan imaginatzen duzu zer egiten zuten hauek, ez da? Parkuetan. Beso bat moztu, beso aian. Bestean moztu, beste aian hanka, beste hanka, atalka, bizirik mantendu, mutil hori, ume hori, eta horrek sekarren sufrimenduarekin. Orduan, orain ja, gehiago ulertzen da, hil oian behar bali manose ondo, jan nazazue, baina hil nazazue lehenik. Hil eta gero egin nahi duzuena nire gorpuarekin hobetu ulertzen da. Ume koitaduaren eskaera. Bueno, ja listo, baladak amaitu dira. Baladak dira, bueno. Eta asko daude, beste leku batzuetan egon gara, baina kontatu dituzu hau, eta ez duzu kontatu bere terretxeren kantua, esketan ez da kabitzen, ordu bateko saio baten ez da denak kabitzen. 3 aukeratu nituen, 3 hauek dira. Batzuk ez dira hain ezaguna, beste batzuk gehiago. Eta heldu gara, bueno, gerrak asko egon dira, eta gerra guztietan egon dira kantuak. Orduan, hor ere, odolari edo violentziari, indarkeriari kantatu zaio. Baina, gure gerra handiak heldu baino lehenago, gure gerra handiak, hemen agertu izan dana, Karlistaldiak, Gerra Zibila, Lehen Mundu Gerra, eta horiek heldu baino lehenago, egon ziren violentzia partikular batzuk, hau da, gerretan gertatu ez zirenak. Esate baterako 19. mendean 1825ean 14 heriotzena, hori ezagutuko duzue. Badira bertso batzuk, 14 heriotzena. Nola sartu zen Mendaroko Jose Larrañaga Altzibar baserrira, eta nola hil zituen familiako guztiak, sarraski itzela egin zuen ez egiten zergatik, izan ere ez zegoen gauza materialik ez lapurtzeko, hil zituen, gehienak, ez guztia, baina gehienak. 14 heriotzen ez ziren 14 heriotza izan, baina asko bai, familia osoa. Gero Trabuko, hor daukau Trabuko, hori ere violentzia partikularra ez gerra batean gertatutakoa, Goizuetan badakizon bat. Bueno, zergatik dago hildako bat hor, antza diru faltsua egiten zuten Berdabioko bizilagunek, eta gero, diru faltsuak indarkeria dakar, eta indarkeriak hildakoak, eta halako baten, burdinola baten, Elamako burdinolan, hil zuen Trabukok gizon bat, kontu horiek zirelata. Eta gero badago beste kantu bat, hau askoz ere ezagunagoa dana, bueno, Trabuko ere, da Galerianoren kantua. Galerianoren kantua da, 19. mendean, 1815ean, egin zan kantu bat, hau da, Karlistaldia baino putxo aldenago, eta kantu horrek soka luzea ekarri du. Kantu horrek, gero, komentatu dugu, nork idatzi zuen, gero Pantxoak eta Peio kantatu zuten, gero, bueno, egon dira zera batzuk.
Gogoratzeko zein den kantu hori, batzuk esan, Gariaren kantu ezin da. Bueno, entzuten duzuenean, Pantxoak eta Peio kantatzen zuten, eta orain guk. Mila zortzireun eta 15 ni azparnen preso hartu nindutena. Pluma gaineko premun orok dakitena, galeretan igatu beharko naizena. Kantatzera niazu alegera gabe, ez baitut probetxurik tristaturik ere. Neun deusik ebatxin gizonik hilgabe, sekulakotz galerak enetako dire. Bueno, zautzen zenuten, ez da? Kantatu ere kantatu alda, horretarako ipizten dugu hau. Zuek ere kantatzeko eta danon artean egiteko. Aurreko batean egon ginen kantagintza ikastaro baten, eta danak ziren kantariak eta zora gara izan. Ni kantatu beharrean, jendeak kantatu zuen. Eta bueno, hori ere eskertzen da, apurate taldean egitea. Bueno, norenak dira bertso hauek? Bertso hauek dira Martin Larralde Bordaxuri bertsolariarenak. Gizon hau, pluma gaineko premu horrezaten du, pluma gaineko premua zala, premu hau da etxea hartu behar zuena, lehenengo semea. Baina antza aitarekin gorabera batzuk izan zituen, eta aitak ez zuen asko maite. Halako batean hil dute pluma gainean sorbaldan tiroa jota, gizon bat, Kaselaren bordako Joanes Hospital hil dute. Mundu guztiak, familiakoek esan dute Martin Larralde, hau da, premua, lehenengo semea, izan dela hiltzailea. Berak ezetz dio, ez dela bera izan, ez duela gizonik hil. Epaiketan ere, 7 epailek josuten errudun eta 5 errugabe. Beraz, hor bazen zehozer, 7 errudun, 5 errugabe. Kartzelara namazuten orduan, galeretara, horretik da galerenaren kantua. Kantatutako pertso hauek idatzi omen zituen galeretan, eta han 35 urterekin sartu zen kartzelara eta 40 urterekin hil zen. Beraz, bizimodua esan erreza izango galeretan. Kontua da, Martin Larralderekin egindako injustizia honek ekarri duela soka ikaragarria gure kulturan. Lehen esan dugu, hori Asparnen, bere herrian, oraindik kantatzen dira bersoa, guk entzun dugunagatik, Asparnen kantatzen dira, lagun artean kantatzen dira berso hauek, Jose Mendiagak bildu zituen liburu batean, gero Pantxoak eta Peiok kantatu zuten, Pierres Lartzabalek teatrolan bat egin zuen honen inguruan, eta azkena edo azkenetakoa edo azken aurrekoa Joseba Sarrionandia izan da. Joseba Sarrionandiak badauka poema bat, Ruper Ordorikak kantatzen duena, da Martin Larralderen inguruko poema bat da. Eta honako hau da, ez dut kantatuko, baina bai errezitatu eta hemen irakurri ahal izango duzue. Martin Larralde ez da sekula itzuli, baina itzuli balitz, arantzak barrurantza itzuliak dituen sagarroiak lez. Jendea, familia erretratuetan bezala, larritasuneraino perfumaturiko arima erakutsiz doa mesetara. Inok ere ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena, oroimenaren korapiloa deslotzen. Martin Larralde honelako egun batez hil zen, galeretan, begiak zabalik etzanda, zerua itxaso zikin bata. Zerua itxaso zikin bat dela esanez, agian zerua itxaso zikin bat dela esanez.
guk hau prestatu genuenean, Martin Larralderen kontua, eta Sarroen Handia, eta oraindik Sarroen Handia ez zegoen Euskal Herrian, baina dakizuenez, etorri da, eta Durangoko sokan egon nintzen berarekin, eta komentatu nio, Joseba, behitu, egiten dugu guk ikuskizun bat, eta zure poema hori erabiltzen dugu, eta Martin Larralderen poema, eta nola zegoen, eta berak kontatu zigun, Martuteneko kartzelatik ihes egin zuenean, Asparnera joan zela lehenengo tabe, lehenengo Donostien egon zan, eta ero Asparnera joan omen zan, eta esaten du berak bordaxuri honen borda batean, etxe txiki batean eskutatuta egon zala. Eta horregatik berak bazekien bordaxuriren borda, bordaxuriren familiaren etxaldea edo borda zala, eta orduan berak denbora guztian zeukala hori gogoan eta horregatik idatzi zuela zera. Eta momentu batean esaten du, hor gainera oso oroitzapen berezia daukatze, ezin genuen handik kukurik egin, ezin ginen irten, kanpora, polizia eta handi zebilelako, bakarrik ateratzen ginen behin, astean behin, eta zan jendea mesatara joaten zanean, jendea eta poliziak eta jendarmeak eta dana joaten ziren mesatara, eta orduan ez zegoen inor herrian da, orduan zeukaten aukera, horregatik esaten du, larritasuneraino perfumaturiko harima erakutsiz doa jendea mesetara, eta larre berdeak eta ez dizar, da orduan ateatzen zirelako arnasa hartzera, ezta? Bueno, kuriosoa da, nik prestatu nuenean, nekien eneukan horren berri, gero Joseba Sarroen Handiak berak kontatuta, kuriosoa inzitzen nola borobiltzen den guztia, ezta? Bera ere, kartzelatik ateratako, ihes egindakoa, nola egon zan Bordaxuri Martin Larralderen txola horretan, ezta? Eta bueno, orain bai, oin heldu gara gerretara, gerrak. Zenbat, gerra egondan gurean, zoritxarrez. Eta gerra guztietan, gerra karlistaldiak esan, karlistaldiak, gaina lehenengoa, bigarrena, hirugarrena ez da, hirugarrena egon zan, edo bi baino ziren egon, hor zalantzat daude, hemen adituren bat badukagu, gero igual komentatuko dugu, karlistaldiak, gero, gerra zibila, lehen mundu gerra, batzuk esatu, lehen mundu gerra ez da gure esan, ez da gure esan, iparraldekoei esan, iparraldeko jende asko esan lehen mundu gerran, bigarren mundu gerran, da bar. Bueno, eta guztietan egon dira kantuak, guztietan idatzi dira kantuak. Batez ere karlistaldietan eta gerra zibilan duari barik. Baina hori baino lehenago hartuko dugu gerra arraro bat. Osea, gurea ez den, gure herrialdean, gure inguruan izan ez den gerra bat. Gerra arraroa. Gure kantu batean gerra arraro hori agertzen da. Eta esango zuen, zergatik gerra guztiak ez aldira arraroak, niretzat bai. Eta espero du guztiontzat ere gerra arraroak izatea. Baina hau erabat guretzako arrotza da. Da Solferinoko batalla. Solferinoko batalla. Zer da Solferino? Solferino da, Italiako Piamonte inbaditu zuten austriarrek, orduan, bertakoek nahi zituzten austriarrak bota, handik. Eta Napoleon hirugarrenak, esan ziren laguntza emango ziela austriarrak botatzeko handik. Karo, Napoleonen ejerzitoan armadan euskaldunak zeuden. Bai, eta gainera euskaldun ezagun bat. Jean Baptiste Elizamburu. Egon zan, Solferinoko bataian. Ezautzen duzue Jean Baptiste Elizamburu? Seguro ezautzen duzue bere kanturen bat. Solferinoko itxua da, bere kantu ezagun bat. Beste bat da ikusten duzu goizean, bai, ikusten duzu goizean argia azten denean. Hori Jean Baptiste Elizambururena da. Beraz, poeta zan, idazlea zan, baina militarra ere bai. Frantziako Napoleonen aldeko armadan partatu bituzako dotorea, izona. Hori zan, Jean Baptiste Elizamburu. Napoleonen armadako kapitaina, nukorrezpanago. Eta bera han egon zan, Solferinoko batailan egon zan. Eta kontua da, hori, han ikusitako izugarrikeri batzuk ikusita, Solferinoko itxua sortu zuela. Poema, kopla sorta bat da, eta hor sortu zuen,
imaginatzot bere herrikide bat zala, itxu gelditu zena batalla horretan, da horri kantatzen zelan itzultzen dan, Solferinotik etxera, eta zelan ezin duen ama ikusi, zelan ezin duen bere neskalaguna ikusi, bueno, kontatzen du ez. Eta oso ezagun egin da, eta oso ederra da, doinu ere ederra da. Da, kontua da, Solferinoko batalla hori ez dela edozein batalla. Solferinoko batalla horretan, hango izugarrikeriak ikusita, badago Henri Dunant, Suitzako gizon bat, han egon zana, eta esan zuen, hau ezin da onartu. Ze gertatu zen Solferinoko batean, batalla handia izan zen, eta hiltzen zain jendea, batalla zelaian hiltzen zain jendea, eta han uzten zituzten, ezin zituzten danak hartatu, ezin zituzten eraman eta zaindu edo hartu, hildakoak hartu eta bertan gelditzen ziren. Eta hor, batalla horretan sortu zen, gurutze gorria. Gurutze gorria, gaur egun ezagutzen duen gurutze gorria, batalla horretan sortu zen Henri Dunantek, bueno, egin zuen horako lan bat, joan zen Suitzatik, ez da izer, da laguntzak eskatu, hor sortu zen, zer da gurutze gorria? Gurutze gorria da, edozein bandotako zaurituari laguntzeko edo hartatzeko erakunde bat, berdin da. Eurek sortu zuten lema, orduan sortu zuten hor Solferinon italieraz, izan zen tutti fratelli, hau da, danok gara anai-arrebak, berdin da, ze bandotakoa garen, danak zaindu behar ditugu, ez? Eta hori izan zen, Henri Dunant, gurutze gorriko sortzailea batalla horretan. Kuriosoa da, nola egon zen, Jan Batiste Izanburu, euskal poeta bat, batalla horretan, zelan sortu zuen Solferinoko itxua kantua, eta zelan sortu zen hor gurutze gorria, bakearen aldeko, bueno, bakea edo bintzat, solidaritatean aldeko zer bat, plataforma bat. Bueno, eta akaso, da hauek ja dira imaginazioak irudimenak, imaginatu gure Jan Batiste Izanburu, Henri Dunantekin ongo zala dendaren batean, edo lagune ingo zala, edo noktaki. Hor batzen da historia handia eta gure historia txikia, Jan Batiste Izanburuarekin. Eta bueno, orain bai, ja hasiko gara gure gerrekin, lehenengo karlistaldiak. Karlistaldietan egon dira bertso pilo bat. Eta bueno, pare bat aukeratu ditugu. Lehenengoa da, liberalek karlistei kantatutakoa. Eta bakizue, karlista ziela oso erligiosaleak, oso jainko zaleak, apaisak eta egon ziren borrokan, Santa Cruz eta kompainia, eta alako baten, berso hau, berso ironiko, ez da, nahiko zuzena da, baina liberalek foruzalei eta erligiosalei kantatutakoa. Horra hoien epistola, evangelio eta estola, esku batean Santo Kristo eta beste eskuan pistola. Religioa ez da horla. Bueno, aburat, burla inez, hain zerari. Eta badago bat, beste bat, dau, karlistek eurek euren buruari jarritakoa, da, ama semeen arteko elkarrizketa bat da. Eta ederra iruditzen zait, batzuetan, pensatzen dugu, gerra gure arbasoa jotetzen gerrara gustora eta harro eta gerrara joango zirela eta herrian alde edo ez da gizeren ideia batzuen alde eta batzuetan hor ere sinez gaitzak ere bazirela, ez zutela guztia sinesten. Eta hau polita da, ze normalean amak izaten dira konservadoreagoak eta semeak izaten dira eta hemen alderre beziten du, kritika egiten duena o goikoi kritika egiten diena ama da. Eta bertsoa hau da. Ama, banu amen dira defenditzera fedia, zu gazte neure semia, religioan hilten bazara, zuzen zerura bidia, hau apaizen idia, sartzen dizute ziria, bostek izten du bizia. Bai, normalean amaren itxura da, erligiozalea, eta hemen kontrakoa da, apaizek sartzen dizute ziria. Zein kasurik gelditu hemen baserrian, neurekin, ez da, bueno. Ederra da, zer hori. Eta gero, badago beste bertso bat, hau ere,
bertso anonimoa da, baina da Hernaniko herriari kantatutakoa. Eta hau bai kantatuko dugu. Hernaniko herriari karlistaldietan kantatutakoa. Hau ere kantatu, nahi bazue? Ekizu ezautzen duzue, doinua da Jan Batiste Elizanbururen, hemen ere lotzen dira gauzak, Jan Batiste Elizanbururen ikusten duzu goizean doinu hori, horrekin egin zuen karlista batek bertso hau. Bala bat lertzen kalian, bestia berriz aidian, beti badira bidian. Lo ez dagonak maizaitzen ditu, tiro soinuak aldian, egunaz ala gabian, beti etxietan bian, egon bihar da gordian. Bueno, herri bat zelan gelditzen dan, gerra baten ostean, ez da? Oso dizkiapen ederra da. Eta ederragoa da, izan ere, gero, gaur eguneko bertsolari hernaniar batek gerra zibila egin zuen gauza bera, hau da, karlistaldietan bertsolari anonimo horrek egin zuena, karlistaldietan berak egin zuen gerra zibilan. Hala egin zuen, herri berari kantatu, gerrari kantatu eta desastreari kantatu. Baina beste gerra batean da, beste bertsokera batekin. Eta hau da, Unai Agirreren bertsoa. Hernani herri bilduan, bizi beharrak zaildua, lanean gora bildua. 1926 triste hartan abailduan, nahi gabean amilduan, uztail beltzak umildua, tiro hotxek isildua. Bueno, hori da niretzako gerraren definizio oso eder bat, ez? Tiro hotxek isildua. Tiro hotxek, hain bortitzak, hain gogorrak, belarriak hain gogorrak diren tiro hotxek isildu egiten dute herri bat, ez da? Bueno, da, polita da, paralelismonis karlista da, eta hau 1926an gerra sasoiko onbardaketak, eta bar. Bueno, eta hori da, karlistaldia, hori da, gerra zibila, gerra zibilan kantu pilo bat egin ziren, danok ezagutzen dituzue, zeintzuk, esate baterako, Eusko Gudariak, lepoan hartu eta segi aurrera. Bueno, holako kantu asko egon ziren, gehienak ezagunak ez ditugu kantatuko, baina hor ere odola kantari. Eta amaitu ziren gerrak, edo behintzat gerra izena rekin ezagutzen ditugunak. Ze gerraren ostean egon ziren beste gerra batzuk. Ez, gerra moduan ezagutzen duguna, baina ezagutzen duzue doinu hau ere bai, ez da? Tziarren semea. Bueno, hor ere egon zen beste gerra modu bat. Hor ere hildakoak egon ziren, hor ere torturatuak egon ziren. Eta beste askoren artean hor sortu zen, lehen ere aipatu izan dugu, bueno, hor Telesforo Monzon da izin zen, baina hor sortu zen, lehen ere aipatu dugun, idazle handi bat, Joseba Sarronandia, bera bertan egon izan zen, kartzelan egon izan zen, eta halako batean idatzi zuen holako poema bat zoragarria dana, gero Mikel Auak ere erabili zuena bere kantu baterako, eta bueno, kantua ditzen da kiromantzia, poema. Kiromantzia hau da, baten bat ari da Joseba Sarronandiaren eskua irakurtzen, eskuko marrak irakurtzen, eta ikusten du Joseba Sarronandiaren ordura arteko bizitza zer izan dan. Eta oso polita da, bueno, hemen imaginatzot ulertuko zuela, dena Bizkairaz dauelako Joseba Sarronandiaren etxeko Bizkaiaren. Hau da, suposatzen da, bere herriko pertsona batek irakurtzen duela bere zera, eta dago bere hizkeran, da kontatzen dio, asti horrek kontatzen dio bere bizitza Joseba Sarronandiari bere hizkeran, oso modu ederrean.
Hau da poema. Hau etxate bape ustetan, Hor tiro hartien zauz. Itzelezko minekin ikusten zaitut. Hortxe urruin horretan. Guzteu bapez, da besti hor, kartzelako zuluen ezauz ba, zetan zabizta gixaku hori. Maitxasunek, danak urrinek. Zorixonak, danak laburrek. Lagunek, asko eta asko hile. Beti buruz pera zauz. Da, zer rinete osu ba horren beste sufrikarixo ere itxeko. Hori da poema, laburbiltzen duena oso ondo, berak bere bizitza laburbiltzen du bere hizkera, bere etxeko hizkera. Eta denotakigunez, Jose Sarrionandia erbestean egon izan da enbat urtez, oraintxura arte. Eta erbestea, deserria, definitu egin zuen alako batean. Eta guk, zorionez ez dakigu zer den, inoiz ez du bizi izan, baina bere poema batzuk irakurrita eta hori ere indarkeriaren parte bata, bere poemetan oso ondo adierazi zuen, eta hau da bere poema bat deserriari buruzkoa. Deserria da hormako erloju baten ondoan atseden hartzea. Biluztu gabe, ohean etzatea eta Lambrozko baforetan abiatzea. Deserria da, otxoak dauden basoetan sartzea, eta otxo gabeko basoetan ere bai. Deserria da, armairu baten eskutatzea, zabalduko duten beldurrez, edo inok zabalduko ez duen beldurrez. Zesango gehiago, deserria definitzeko modu ederra. Tira, da ja amaitzen goaz, ja larritasun aurpegi horiek, odola ja baztertuko dugu, eta zengo zuen, baina, Euskaldunak gara indarkeria maite dugun bakarrak, guk bakarrik egite ditu poemak indarkeriai buruzkoak odolez gainezka, ezpa. Geu gara munduan odolzale bakarrak. Argi dago ezetz. Ezkare lagu, indarzale bakarrak. Munduko poesia osoan hartzen da indarkeria barra. Begira zabate baterako, Ana Akhmatova, poeta errusiarraren poema zoragarri hau. Lehenengo mundu gerran hasieran kantatua da, lehenengo mundu gerraren hasierari. Izena ere, dauka 1914ko uztailaren 19. Erresunda dago. Lau astez dagoeneko zutan aritu da hortuko putzu zikua. Txoriek kantatu ere ez dute gau. Makalak graska eta txistu egiteari utzi dio. Eguzkia ezin egon jainkostu bihurtu da. Euriak ez ditu soroak guzti aste santutik ona. Kanpotar hankabakar bat heldu zen eta patioan aldarrikatu zuen. Izu ikarazko sasoia heltzeko dago. Laster, hilobi freskoak ugarituko dira han hemen. Gosea izango da, lurrikarak, heriotza non nahi. Freskoak egongo dira, hilobi freskoak. Edo beste poema hau, Giuseppe Ungaretirena. Giuseppe Ungareti, eta
lubakietan egon zana, gerran. Eta alako baten, gau batean, lubakietan zegoela, trintxeretan zegoela, hau idatzi zuen. Gau oso batez, masakratutako soldadukide baten ondoan etzan da, bere aginbako ahoa ilargi beteari begira, bere eskuen odol kolpea nire isiltasunean sartzen ari zela, maitasunez gainezka zeuden gutunak idatzi dituen. Sekula nahi sentitu bizitzari aina txikia. Eta azkena, frantzes batena, Guillaume Apolinarrena, hau ere, trintxeretan idatzitako baino more kontu batekin. Sagarrondoaren alboko trintxeran. Sagarrondoaren alboko trintxeran, larrua jotzen dugunean, bumba, berehala loratzen dira arbolak, bla, uneka ernatu eta ontzen dira fruituak, bumba, beren kolore gorrian, eta zintzilik daude adar gainetan, bla, eta sexua punturik gorenean dagoenean, eskuetara erortzen zaizkigu, bumba, sagar helduak, eta azalik kendu gabe, blaf, jan egiten ditugu, bumba, blaf. Bueno, milaka adibide daude, danak ezin ditugu hemen batu, hemen kontatu, hiru hauekin nahikoa. Bueno, kontua da heldu garela, ja amaitu dugu zera, baina agindu bat egin dut, promesa bat egin dut saioaren hasieran. Eta zorrak zor. Kontua da, esan dugula, Muñagorriren bertsoen kantuen egilea, nor zen esango genuela. Eta esateko ordua heldu da. Kontatu guzuet apur bat intrahistoria. Esan dizuet, 2016an edo bildu ginela, bueno, literaturzale batzuk, filologoak, beste batzuk. Eta, bueno, argia aldizkarian atera zen orduan, bertso hauen anonimotasuna, eta, bueno, esate zuten, bueno, batzuk esate dutela Agustin Pascual Iturriaga izan zala, beste batzuek iztuetak idatzi zituela, bueno, hor, hipotesi batzuk zeuden, bueno, esan genuen, hau, jakin behar da, norenak ziren. Eta, bueno, elkartu ginen Durangoko azokan, gero esan, bueno, venga, datorren udaberrian nengo bilera bat, haberse lortu dugun, bilerakin genituen, urrengo urteko Durangoko azokan ere bildu ginen, baina ez zegoen gauza handirik, bueno, horri bildi ziren, batzuk dokumentazio zentroetan, elizbarrutietan, nire kontua zen aprobat konparatzea literarioki, ez hainbeste linguistikoki, literarioki haber zeren antza ukizezaketen, eta bueno, bildu ginen, da ezkenuen lortzen, ezkenekien. Eta bueno, alako baten, alako sorte kolpeak ere badaude, eta enteratu omen zan, estatu batuetan, unibertsitate batean, euskal ikaskuntzak egiten dituen irakasle batek jakin zuen, honen barri, eta esan zuen, ni badakit, eta ez da izar, eta bueno, arek emandako pista batekin, ez dut dena kontatuko, baina pista batekin, jakin genuen azkenean, nor zen egilea. Baina hori baino lehenago ingo jolas bat. Nik proposatuko izkizuet, hemen jarriko ditut izen batzuk, eta haber asmatzen duzuen, nor den, nor izan daitekeen egilea. Bai, ezagutzen dituzu, ezta? Luis Lucien Bonaparte, hau da Napoleon Bonaparteren iloba, baina linguista izan zena, eta euskal gaietan aditua. Resurrección Maria Azkueren aitona, Azkue, danok ezagutzen dugu, euskaltzaindiaren sortzailea, aita ere idazlea zen, eta aitona pertsolaria. Pio Barojaren aitona, ez aita ez Serafin,
Serafina aita zan, ez? Serafina aita zan. Aitona, lehenagokoa. Manuel Etxebarria Lesokoa, bertsolaria. Hau, Lesoan ezaguna eta inguruko zeretan ere bai. Zumalakarregiren anaietako bat. Orduko Zumalakarregi hori bai da gaur egun tipo ezaguna, ez bakarrik Euskal Herrian. Jose Maria Etxeita, hau politikari ere izan zen, idazlea eta politikaria. Eta Antonia Etxarte Amezketarra. Hor usten dut. Utziko denbora gutxu bat, pensatzeko, eta zuen hipotesiak egiteko. Gero deskartatzen duzu ya. Baina hori bai, tarteko zer. Bueno, misterioa argitzen dugu gara. Zautzen duzue Josu jotzen ari dara. Bai, ez da, bai, ez da zer dago. Rabelen boleroa. Horixe. Maurice Ravel, kompositore ezaguna, eta badakizue Euskalduna zala. Bai, Lapurdiko Ziburu jaio zen. Eta esan euren Euskalduna, bueno, jaio zen Ziburu, baina gero Frantziar peto-petoa zen. Bueno, berak aldizkari batzuetan olako zera deklarazio batzuk egin zituen. Eta esan zuen momentu baten. Euskalduna den gauza horretan bada musika pitin bat. Eta hortik ateratzen. Eta galdetu ziotenean, ia Euskal Herria maite duen, berak erantzun. Ea Euskal Herria maite dudan, esango nuke Euskal Herria baino ez dudala maite. Maurice Ravel. Tira, Rabelen aita, Rabel abizena ez da Euskalduna, izan ere, Rabelen aita Suitzarra zen. Baina ama, Euskalduna, Mari Eduard. Mari bera Lapurdin jaio zen, baina haren gurasoak ez, haren gurasoak Gipuzkoarrak ziren. Liberalak alde egin behar izan zutena momentu batean. Bai, orduan, aita Domingo Eluarte zan, gero frantzestu dintzena, Eluarte hori, bihurtu zan, eta ama Maria Etxeberria Lesokoa. Orain, zerrenda behiratuz gero, Manuel Etxeberria Lesokoa. Bai, hori izan zean, zuzen ere, bertsoen egilea. Maurice Rabelen birraitona. Bai, beraz, kontua zer da? Dana borobiltzen dela, ez? Muñagorriren bertsoen egilea, ezen zala, gaur egun oso ezaguna dan, kompositore baten, arbaso batek, egin zituen bertsoak. Eta are gehiago biribiltzeko, deskubritu du Maurice Rabelek ere badaukala musika indarkeriari eskainitakoa. Badauka konposizio zoragarri bat eta alba duzue entzun, gerran hil zitzaion lagun batiz, Maurice Ravel ere antza gerran egon zan, baina bueno, ambulantziak eta gidatzen, beraz, baina antza lagunen bat hil zitzaion gerran, eta dedikatu zion Le Tombeau de Couperin, edo deitzen dena Coupegaren hilobia eskaini zion lagun horri. Komposizioa zoragarria da, gerran hildako lagun bati egin zion komposizioa. Beraz, bueno, dena borobiltzen da. Berdunen aritu zen Maurice Ravel gerran. Hain ezaguna izan zen batailan, gero Solferino komentatu dugu, eta Berdunen amaitzen dugu, ez da, Maurice Rabelekin. Hori izan kontatu nahi genuena, baina gure
saioaren amaiera izan ziteken hori, eta apura borobiltzeko beste azken puntu bat jarriko dugu. Izan ere, asko idatzi da indarkeriaren inguruan, jende askok idatzi du, eta guk ere gure aletxua jarri nahi genion indarkeriari, eta indarkeriaren kontra kantatu dudarik ez. Eta hau da, gaur, zuentzako prestatu dugun, eta zuek ere kantatu duzu, ez muñakoren bertsoen doinu berbera da, zuek ere kantatu duzu. Oiartzun